Ongitorri txukirratira, 107.0 FM, bestela itxuki.eus. Laugarren irratxa judaku leiregaz kafe txubet, eta elkarrizketa honen bukaeran jakingo zuie gaur zeitzik azten garan kanta honegaz. Kaixo danoi, hemen gauz barriro itxuki irratien, da gaur oso pertsona berezia dekogu, beste egile bat, beran liburuagaz datorkiguna, bera gipuzkoarra da, naiz eta, orain Ponferradan bizi zaran, ez da, Gile Iraola dekogu. Txaldeon. Arratsaldeon, Gile. Bitu, etorri da beran liburuagaz, da honen izenburua gazteleraz da, baina da, TDAH, déficit de atención e hiperactividad, hallazgos y reflexiones. Hau noiz idatzi zendun, orain dela zenbat urteko liburua da? Duela 3 urte inguru. Hasi nintzen duela 5 edo horrela, baina bukatu nuen duela 3. Idazten, hori 3 urte izan ziren idazketan. 3 urte. Orduan, eta gero duela 2 urte aterazan, eta orain gaude 3. urtean. Eta Gile, zergaitik, zeitzik liburu hau? Niri 42-43 urte inguru nitula aurkitu zidaten, niri ez zait gustatzen diagnostiko hitza ez zait gustatzen. Hau aurkitzen da edo deskubritzen da, ez? Orduan dira, zuk dauzkazu ezaugarri batzuk, izan daitezkela kompatibles trastorno batekin. Eta orduan pasatu nuen krisi handi bat, eta horren ondorioz aurkitu zidaten neukala TDAH bat, ez? Hiperaktibitate eta arreta gabezia edo presuntamente arreta gabezia horrek trastorno bat
sortzen ari zela, nire kasuan, ez? Orduan horrekin batera, etorri zen baita ere, ez da diagnostiko bat, baina aurkitu zuten gaitasun intelektual handien kontua, ez? Altas capacidades esaten dena gaur egun gazteleraz. Euskeraz esaten da, parkatu, gaitasun intelektuala. Goi mailako gaitasunak, edo lako zerbait esaten dako. Azkenean niretzako hori da pixka bat elitista baita ere, ez? Nik ezakit azkenean gaitasun handiak dauzkadala jaiotzetik, edo pixka bat garatu ditut, trastorno bat nuelako eta zegolako diagnostikatua, orduan pasatzen zaizkizun gauza guztiak, eduki behar dituzu errekurtsoak hori konpontzen, edo pixka bat azaltzen, ez? Nire gaitasunak adibidez izan ziren, pixka bat berbalak, eta resoluzioak, ariketak egiten dituen azkar, eta horrela, orduan gaitasun hori baina nik ezakit dela trastorno, ezaugarri horien ondorioz, edo batera jaio nintzen biekin, eta orduan biak estaltzen dira, eta orduan hori da esaten dena doble excepzionalidad. Orduan pasatzen da ez da nabaritzen aurkitu arte, eta niri hori aurkitu zidatenean beti gustatu zait idaztea, egin dut prentsa musikalan egin ditut gauza batzuk, eta horrela, eta orduan animatu nintzen liburuarekin, eta kostatu zitzaidan, zeren dago oso dokumentatua, eta erdiko partean dago pixka bat turmalet txiki bat dala oso teknikoa, eta ni berez farmazilaria naiz, eta orduan dago pixka bat azalduta medikazio kontu hori, eta dago pixka bat erdiko zatia da menos autobiografiko, eta hasiera da pixka bat historikoki nola izan da, nola asmatutzen adibidez, estimulanteekin lausotzen gerala, ez? AGHN hau daukaguna. Hori egia esan adierazgarria da, ez? Edo apurtxo bat berezia kontadidasunean, zelan estimulanteekin zeuk baretzen zara. Zeu eta, hau daukagunok, edo ez guztiok, baina, azkenan estimulante batek, hori zure garunak, hori horrela, egin daitezke frogak medikazio batzukin estimulantekin eta ez dutela horren ondo funtzionatzen, ez? Kasu bakoitza mundu bat da, eta nire kasuan, estimulanteak edozein estimulante. Oso neurri txikian, suposatzen dut. Oso neurri txikian, eta dira amfetaminen familikoak. Amfetaminen familikoak, baina suabeagoak, badaude batzuk, baita ere dira direktamente amfetaminen familikoak, baina batez ere, estatu batuetan hori erabiltzen da gehiago, hemen Europan gutxiago, eta orduan dira esaten dena estimulantes medios, edo lako zer da, ez? Eta baino baita ere, kafea, kafeina. Horrek laguntzen dutzu? Horrek laguntzen zaitu pentsatzen eta frenatzen. Hori da, azkenean TH edo AGHN hau ez da zaudela azeleratuta, da ezin dezula frenatu. Impultsibitate hori, ez dakizu nola frenatzen, edo gehitzen da aurrekoarekin, eta orduan geroz eta azkarra gozoaz, baina ezin dezulako frenatu. Orduan estimulanteek egiten dizute, garunean laguntzen dizute, frenatze hori, impultsibitate hori, pixka bat mantentzen eta hori. Orduan liburua idatzi nuen, nire psikologoak aurkitu zidan hau, eta gero psikiatra batek jarri zidan medikazio bat, eta zan nire adinerako, eta nire pixurako kalkuluak ematen zion hori hartu behar nuela, baino gehiegi izan niretzako. Zeren agian ez daukazu, hau da cortex prefrontal, edo korteza horren, pixka bat usten da, ez da la funtzionala beste normaltasun entre comillas horrekin, ez? Eta hor dago impultsidatea, kalkulo numerikoa beste, eukiditzakezu gauza pilo bat, segun zure garuna nolakoa da, AGHN tipo pilo bat dago, ez? Batzu daude impulsiboagoak, beste batzu daude pixka bat imaginazioa edo pixka bat arreta gabezia gehiago. Orduan ikusi nuen beharra nire esperientzia adibidez medikazioarekin azaltzeko, eta hori da, hemen liburuan nik argitaletxeari pixka bat motorra hori saldu nien, baino aprobetxatu nuen, erdian jarri nuen pixka bat teknikoagoa, baino gero dauka, lehenengo zatia da,
historikoa. Zeure historia propioa. Ez da historian, desde los griegos, eta orduan baia Hipokrates hasi zen ja... Ordutik genekian hor zegoela zerbait. Ez, baina Hipokrates konturatu zen, edo nabaritu zuen, zegon profila hau, ez, existitzen zela pertsona mota hau, ez? Baina gero pasatu ziren, mende pilo bat, berriro hori hartu zutenean berriro ondo behidatzeko, ez? Eta orduan... Eta hori noiz izan zen? Mila bederatzireun eta hasieran, osea, Victorianos eta mila betzen da, hori inguru. Horra ziziren. Frogak estimulanteekin hasi ziren horri inguru, estatu batuetan, eta orduan hor konturatu ziren, leku batzuetan, leku baten zeuden jende guztia, ez? Ez dago gaur bezala, orduan, ume txikiak edo nerabeak, baldin badaude pixka konfliktibo horrela, zeuden bi aukera, ez? Centro penitenciario de menores edo residentzi baten, no? Orduan, New Yorken edo New Jerseyn zegoen zentro penitenciario bat, eta urte berean, edo pixkat urte balenago egin zitutzen proba batzuk anfetaminekin, zeren anfetamina ekoizleek banatu zituzten anfetaminak leku hauetan, ke pasaba, ez zekiten ze erabilpen zan pixka bat, ikasketetan laguntzeko, argia goteko, edo ez dakit, ez? Baina, Nibiesiko ume preso hauek, eta gero beste zean, beste etxe baten dela Bradley House edo algo así, 2 ordu eta erdi kotxean, osea oso hurbil daude Ameriketan, hor zegoen beste zentro bat, más amable, eta orduan hor zegoen tipo bat abizena zen Bradley, eta orduan horrek egin zuen lehenengo txostena, aipatuz, estimulanteek lausotu dezakela ume hiperaktibo bat, ez? Eta orduan guzti hori, liburuan jaso nuen atal historiko hontan hasieran, gero erdikaldean, aipatzen da, pixka bat, medikazioaren kontua, eta da pixka bat astunagoa, eta azkenean da, nire esperientzia txikitatikan eta gaur arte. Niretzat interesgarria da, jakitea zuk zelako esperientzia izan duzun zeure buruagaz, zeure familian, zeure bizitzan, hau izan da. Honek bi gauzak izan da. Interesantea da. Jendeak ikus dezan bai, zer dan gertatzen dana, jakin dezan apurtxu bat, dakienak eta ez dakienak. Nire familian adibidez, nire daukat, zalantzak, badaukat kandidatos, ez? Bai. Eta lenguzu pilo bat dauzkat, eta izebak, osabak, badaukazu pixka radar bat, ez? Eredatzen dalako? Eredatzen da pilo bat. Euneko ez dakitzan 70% probabilitatearekin, edo horrela, baina bai oso eredagarria da. Eta orduan, baino gauza da, klaro, eredatzen dituzu ezaugarriak. Baina horrek ez baldin badizu zure bizitzan arazorik sortzen, osea, familia askotan normalizatzen da. Hau, se me ocurre leheno hitz egiten dugu, ez? Los payasos de la tele, los Aragón, edo ez dut esaten hauek daukatela, ez? Baina musikoek... TDAH bat oso kreatiboa dana. Claro, bueno, edo pues ez dituzula gauzak egin pentsatzen, eta batzutan hori de ona da. Osea, ez daukazu beldurrik, hanka sartzeko, gero hanka sartzu dezunean 200 aldiz txikitan, gelditzen zaizu trauma hori, eta orduan kriston beldurra daukazu hanka sartzeko, eta orduan dator, perfekzionismoa, eta dator, adibidez nik liburu hau idazten, pasatu nituen 3 urte, zeren irakurtzen nuenean, nere burua aspertzen nuen, edo luzegi egiten zitzaidan zehozer, eta aldatzen nuen, eta pixka bat errexago, nire gura izan da, nik irakurri dezakedan liburu bat idaztea. Eta ez da errexa. Claro, esan zuretzako erreza izango hau dana idaztea, eta honetan kontzentratuta ibiltzea 3 urtez. Claro. Zein ezaugarri dekoz honek? Berez, definizioz, da arretagabezia eta hiperaktibitatea,
ez? Horrek zer dakar? Nik adibez ez dakite zer honi buruz. Nik ez daukate nire alboan edo nire ondoan ez daukat inor honekin. Orduan, niretzat hau, naiz eta entzundo dan hortik, baina egia zan ez dakit zer dan. Bueno, ukidezak ez norbait, esaten da, vamos a poner 7. Baino 10 izan daiteke baita ere, baina nire zenbaki erosoa da 5, 7. Orduan hori da, 10 pertsonatik, 10 pertsonatik bat 10. Bazagutuko dut. Claro, inguruan euki dezakezu, baina adibidez, dago maskin esaten dela ingelesez, da disimulatzea. Orduan oso ondo disimulatzen dugu. Bai. Azkenean, badakizu pixka bat disimulatzen hori, eta antza ematen du, adi zaudela, baino ez zaude adi, baino bai dauzkazu zure trukoak, eta orduan nesketan asko pasatzen da adibidez, eta horregatikan, diagnostiko edo aurkitze hauek, neskekin asko atzeratzen dira, edo ez dira behin ez agertzen, ez? Disimulatze ontatik, orduan, nik esan dezuna, ez dezula inor ezagutzen inguruan, baliteke, ez? Diagnostikatuta ez dauena, behintzat niri ez doztana ez ere esan. Orain, hiperaktiboak ikusten dodazan pertsonak eta holan, bai, esaten dut, eta ni bebai, ni pertsona lasaia naiz normalean, baina batzutan bebai, nire urduritasunak badeko daz, eta nire prontoak badeko daz, baina, gero, bueltatzen az, nik uste duda normaltasun batera, orduan. Hori da, kontzeptu interesgarriak dira, normaltasuna, zer da normaltasuna, edo arretagabezia, zer da arretagabezia, zeren adibidez, nik daukadana ez da, jende askok ez dauka, batez ere nik uste dut baita ere, gaitasun intelektual hauek, garatu baldin badira TDAH-rekin batera superbibentzi modura, ez daukazu arreta gabezia, daukazu arreta gehiegi. Orduan, niretzako euskeraz AGHN me gusta porque arreta gabezia también kuela arreta gehiegi. Ez? Orduan, arreta gehiegi eta hiperaktibitatea bai hori badago. Pertsona batzutan da kanpotik ikusten dena edo hankak horrela, edo boligrafoarekin horrela denbora guztian, edo bolak lehen gutxik esaten zuna ez, beti estimin hori esaten da, estimin de estimular, ingelesez da, estimin. Estos gestos son como estereotipia, no sé cómo se llama, dauka, o sea... Izen badeko. Bai, yo creo que son, no sé, estereotipia, no sé cómo es, estimin. Ez, orduan, hori da, adibidez, hiperaktibitatea hori nunbaitetik ateratzen dezulako, ez? Eta orduan horrek despistatzen zaizu buruko hiperaktibitatea. Geldiri baldin bazaude, burua eukidezakezu, mila gauzakin, eta hori da hiperaktibitate bat, ez dela kanpotikan ikusten. Orduan horregatikan, askotan, eta batez ere, hori, emakumezkoetan neskatan asko gertatzen da, no? Te enseñan a comportarte como señoritas, eta dana daukazu barrutik. Baina dana badakozu barrutik hori gero zelan kudeatu, zelan gestionatu, ez? Hor dago, koska. Zuk zelan lortu zen duen, zein da zure ibilbidea? Ez den lortu. Ez? Ez, egunero daukat nahasmen hori. Azkenean ingelesez da trastorno, ez da trastorno, da disorder. Eta euskeraz ere nahasmena da nahasketa, ez? Orduan, nik nahasmen hori nire bizitzan nahasmen konstante bat da. Baina ikasten dezuna da, hori kudeatzen, nahasmen hori. Baina beti ikuiko dezu etxea nahastuta, edo beti beharko dezu paperak ordenatzeko ordu oso bat, eta horrek buruk ariketa horrek gainera nekatzen zaizu pilo bat, ez? Lehen esaten zenidana, ez? Zuretzat erraza da, nahasmen bat, nahastea etxean dekozuna adibidez, edo zeure papelak nahastea. Diskak. Ni diskak kolekzio bat daukat, eta orduan vinilo bat ateratzen dut, baina gero ez da berriro jartzen, baina badakit ezin detela jarri edozein modutan, orduan lurrean utzi dezaket, edo mai baten gainean, eta orduan 2 egunetara daukat lur guztia viniloz beteta, edo mai bat, edo vinilo bat jarri dut giltzen gainean, eta orduan ez ditut giltzak aurkitzen, ez? Orduan, karo, nahasmen horrek, bai ekartzen dizu trastorno, ni
Ponferradatik atera nintzen eran egun, eta jetxi nuen, zakarra jetxi nuen, eta nahi gabe botan nituen giltzak zakarrontzira. Eta orduan, karo... Karo, eta hori ez da baten, hori da askotan gertatzen jatzen gauzat. Karo, orduan, esaten dezuna, ez edo zure inguruan despisteren bat, edo daukazula hori pasatzen zaizu, inkluso giltzak edo zein pasatu daiteke, ez? Baina eske bi egun lehenago giltzak etxean aztu nituen. Orduan, pasatzen zaizu, ugariago eta ondorioak ere, pixal, latzagoak izan daitezke. Orduan, gazteleraz esaten da, bai, guztiok ditugula ezaugarri haue, baina da, frekuentzia e intensidad. Osea, hori kontuan izan behar dugu. Eske hor dago koska. Karo, danoi galdu jakuz giltzak edo utzi doguz, edo niko goratzen dute nire nerabetasunean, bai? Zeure moduan diskak eta kasetak eta izten ebazala edonola, eta hor egozan, Eta gero ja, aste bat pasata, zaten bueno, hau ordenatu beharko dut. Baina, klaro, entzuten badutzu zuri, eta inot, ai da, izango ete dut nik olakorik. Baina te resuena, gazteleraz dute hori, no? Baina ez da bardina. Karo, ez da garriak dira, eske nik adibidez, jartzen eta adibidez dara pixka bat eskatologikoa, baina da adibidez denok izan dugu kakagurea, ez? Eta orduan bazuk norbaitek esaten baldin baizu, jo, ni egunero nago 24/7 kakagureakin. Orduan zuk esaten diozu, bai, baina, bueno, nik noiz baitere izan, kakagurea, ez da arren grabe. Eta, karo, esaten duzu, ostia, bai, baina, bueno, ulertzen da, ez? Orduan, klaro, orduan, bai, baina ni esken nago egun osoan nago, sentsazio horrekin ez daukazu, ez dezu kaka gainean egingo, baina daukazu sentsazio hori egunero, ez? Eta orduan, hau, trasladatzen baldin badegu arreta gabezia honekin edo, esaten dezu, bai, nik noiz baita hartu ditu giltzak edo, niri norbait pasatu, bai, baina ez zaizu pasatu astean bitan. Osea, ni duela 4 egun, eta lehen lotxari gabe esan dezaket, nire Ponferradako etxetik eskailera batekin sartu nintzen lehiotik. Zeren ja badakit, hau pasatu daitekela, eta orduan beti uzten dut lehio bat irekita. Eta gainera bai, eta nola pasatu zitzaidan, duela hilabete eta piko beste behin, orain badakit gainera nire auzoan zeinek daukan eskalera bat. Orduan, karo, hori, altas kapazidades da ere hori, ez? Moldatzen zera eta konpontzen dezu. Eta nire auzoan Ponferradan, pues están flipando un poco con el vasco. Baina ezagutzen zaitu edo, badaki zerbait edo... 8 hilabete da maskit, eta ja, pues soy uno más. Hori da, Springfield bezala daudela pertsonaia bakoitza da tipo bat, ni naiz berria, ez? Baina, ja, integratuta eta adibidez, ez zaituzte asko ezagutzen, eta baino ez dezu esaten, no? Yo tengo TDAH, baino, bueno, nola jendea, egunero ikusten dezun jendea baitare, ezaugarri antzekoak ditu, kontzertutan ezagutzen zera, bueno, ya saben que eres, pues, uno de Inoi, no? Esaten dena, uno de los nuestros. Eta, uno de Inoi. Esan beharra dago, Gilek hemen ezagutzen dauzela, 5 hizkuntza, bai, edo sei, Espainiakoak koofiziales guztiak. Eta gero ingelesa, pues fest eta guzti hori, eta Inglaterran udanak pasatu nituen eta horrela gaztetan. Eta gero frantsesa ikasi nuen txikitan, asteazkenetan botatzen zuten telebistan marrazki bizidunak frantses, nola Donostian harrapatzen dan telebista frantsesa, Dragoi Bola eta guztia ni Dragoi Bola ikusten nuen, Donostiar guztiok ikusten genuen nire adinekoek, hemen atera baino, 2 urte lehenago, eta orduan zan frantsesez. Eta horrekin ja, zuk ikasi duzu. Osea, pues nik ezin dut idatzi, baina ulertzen dut. Orduan hori da, pues eso, eta hori da, gaitasun intelektuala, hizkuntzetarako eta horrela ondo. Farmazia ikasi dozu. Farmazia egin duen. Botikalaria zara izatez. 24 urtez izan du naiz. Horretaz gain, alde kreatibo oso handia dekozu.
Bai, serigrafia. Serigrafian egiten dozu lan, zoero tailerra dekozu, musikalaria be bazara, edo... Bueno, musika zalea. Ah, musika zalea. Bai, típico que el bajo txapurreaz, baina ez. Osea, gainera musika zalea geranok, eta nik, hori, kolekzio polita daukat. Eta daukau pixka vergüenza tolera. Eta orduan ni ezin dut musika jo, porque respetu handia daukat diot musikari. Eta orduan musika zalea naiz, baino oso, eta orduan pixka bat entendidillo. Musikak dauka baita ere gauza bat, bueno, ez daukat kolekzio handi bat, dauzkat 1.000 eta piko vinilo, 1.000 eta euro. Gure amarre vinilokaz konparata, asko dekozu. Baina musikak beti ematen dizu gauza bat dela, beti ezagutzen dezu norbait daukala diska gehiago, edo daukala ezagutzen ditula gauza gehiago, no? Da, deitzen dena... Eta zu gura dozu, jakin bai. Bueno, no, ez daukazu komplexurik. Hitz egin dezakezu tipo batekin, dauzkala 25.000 diska eta zuk dauzkazu 1.000, baina hitz egiten dezute hizkuntza bera, ez? Orduan da oso demokratikoa, zeren los más entendidos ulertzen dira con los menos entendidos, eta orduan dago ekosistema bat oso interesantea zehartan, no? Altas capacidades también, no? Orduan moldatzen zea, ez dakit. Nola azaldu, baino bai gauza handiak egiten dituzu, eta gero gauza txikitan galtzen zera, ez? Zelan kontrola duzu azkenean zeure trastorno edo zeure nahazmendu? Bai, hori da. Osea, nik ikusi dut, liburua idatzi nuen pixka nire burua ulertzeko. Eta orduan ikusten nituen, ni adibidez liburua informatzen nintzen, sentitzen 3 urte nemaskin diagnostikatua, entre comillas, Orduan, pixkat berrian nintzen, neukan la L, de hasi berria. Orduan, esaten duen, ni hiperfoko hau zergatikan derrepente jartzen naiz obsesionatua zeregin batekin eta igual botatzen ditut 3 ordu impresora bat konpontzen saiatzen, ez? Hau izango da TDAH-ren kontua, orduan, investigatzen nuen nire ezaugarritatik ateratzen, ez? Orduan, hori izan zen, nik ez nuen ikasi irakurri artikuluak eta nire burura trasladatzeko, baizik eta alrebez, nik nitun gauzak, esaten nuen, honek badun, eta zan ia aurretik. Nik, duela 3 urte zegoen ia. Orduan izan zen, Koldo Mitxelena liburuak irakurri, eta oso polita izan zen zentzu hortan, ikasi nuen nire burua ezagutzen, eta jarri nuen pixka bat orokorragoa ulertu dezalako, edo zeinek ulertu dezala, baino daukan ere pixka bat, izan behar da pixka bat autorreferentziala, eta orduan horregatik sartu nintzen jale hontan. Zeuri buruzko gogoetak badauz hemen orduan? Bai, dago atal bat, gainera ni izan nahi, gaudan nire gauza, naiz eta oso eredagarria izan, nik hitz egin niri buruz, ez nire familia, lenguzuren bat baldin badokat pixka fitxatuta, edo baizebaren bat, hori ez da, nire gauza da liburua, ez? Orduan, zaila da zure gauzak kontatzen, txikitan gertatzen zitzaizuna, familia aipatu gabe, ez? Eta orduan, zentzu hortan nik uste ondo dagoela eginda, eta aipatzen dut txikitan, baserri baten izan genula gure nerabez preadolescentzia, nerabez aurrekoa, edo ez dakit nola esaten dan euskeraz. Baina, preadolescentzia hori, ere 8 urtetik, 8tik 12 edo horrela, Beasain ordizia hor ingurun, baserri baten bota genuen astebururo. Gure gurasoek beste 4 familirekin zeukaten alokatuta baserri bat,
eta pues, tipo casa rural, baina egiten genuen 80ko hamarkadan, 80 eta ordan hori izan zen nire txikitan horrela egon nintzen, astebururo juten ginen baserri batera, eta orduan ginen super salvajes todos. Orduan, karo, ginen 7-8 ume, eta guztiak geneukan lizentzia hori arbol batera hilotzeko, beso bat apurtu, ibaira erori, edo zerbait zu eman aulki bati, ez? Orduan, karo, zaudenean modu basati, hori, guztiak era basatiak, ez? Eta orduan ez da nabaritzen, agian nire ume nintzanean hiri batean edo parkean nire lagunekin futbolean egongo manintz, agian bai ni joko nintzateke arbol batera eta erori, eta orduan horrez da normala, ez? Baina ingurune hortan, casa rural, eta zan oso hippie, eta orduan horren ondorioz, edo horri esker, pasatu nintzen radarraren azpian egaz, gero eskolara hori, nera bezaroan, bupko guzti hori. Hori zelan? Bueno, niri aldatu ninduten eskolaz, eta orduan aldatu zen nire zirkulu guztia. Orduan, ni gaztetan ikastola baten negon, eta gero mugitu zidaten beste batera. 14 urtez, 14 urtekin edo horrela. Eta hor nabaritu zen duen zuke? Nabaritzen dezu jartzen zehala modo espejo esaten dana. Osea, zu integratzeko, imitatzen dezu aurrean daukazuna. Zera komplaziente, orduan ni adibidez, futbola ez zait gustatzen, baina aurkitu nuen talde bat, onartu ninduen talde, eta nire kuadrilla gaur egun, baina kontaktu handirik ez daukagu, baina hori izan da nire kuadrilla. Ez genuen elkarrekin gauza handirik, ni beti izan naiz, musikazalea, pixkat artistia, oso bakartia. Eta orduan, karo, aurkitu nuen talde hau, eta beraiek ziren, futboltzaleak, bizikletarekin juten ziren, eta hortan sartu nintzen, bizikletarekin juten nintzen, Realaren sozio egin nintzen atotxan, eta, pues, no me gustaba, baino. Orduan, jartzen zean modu hortan, tribuan sartu, ez? Jartzen zean modu komplaziente, imitatzen, eta orduan, azten dezu zure izaera nola dan, ez? Eta jatzen zea beti, eta ikasten duzu, konbertsazio bat, eta orduan, gaitasun hori ere da, sozialki ere egiten duzu, oso ona integratzen eta hori. Baina gero, pasatzen dira 2 edo 3 urte, eta hasten zera, pixka zu izaten, eta orduan, ja, besteek ez dute zuretik hori lortzen, ez? Ez dute lortzen, etorri eta paella bat egin, edo, si haces todo, y es tu ol. Eta hori pixka bat esaten dezunean, marra gorri bat dago, eta edo gustatuko litzak edabidez kontzertu batera jun, ez? Beti gaude Realaren partidotara, eta zergatik ez juten lasartera kontzertu batera. Eta ez dira etortzen, eta ikusten duzu, ez baldin bat zaude, ispilu modu hontan, bakarrik gelditzen zara, edo jendea serretzen zaizu zuzenean, ez? Alderretatik zuk txarto pasa duzu. Eta pasatzen dut. Bai, gaur egun bebai. Claro, ni naiz oso nomada, eta orduan Ponferradara joaten naiz, eta jun nintzen, serigrafia tailer batekin ezagun baten tailerrera, eta berarekin ere arazoak izan dituen. Zeren, ni Damaskiz 8 urte serigrafian, eta berak ikasi zuen nik irakatsi nion, eta berak behin pentsatzen zuela dena zekila, 2 urte eta piko gondo ginen, pues ya me largó, porque ya no me necesitaba. Orduan hori izan da duela 6 hilabete. Orduan, karo, aiatzen zea, ematen duzu zure hoberena eta pixka bat gehiago, ez? Pixka bat integratzeko, eta da baita ere inseguritatea, ez? Eta perfekzionismo hori bada ez daudelako seguru, eta nahiago duzu besteekin integratu esan dezuna, ez? Zu izan ordez. Bai, azkenean da como un guante, ez? Nahi duzu integratu. Guante ematen moduan edo, baina zeure benetako izakera urteten danean, hor arazoak. Claro. Baina, ja, izena jartzen diozunean, ni hori konturatu nintzen, liburua edazten, eta da introspekzio pilo bat, eta orduan ja konturatzen zera. Orduan, nik bai, ez da
ez da berez kaltegarria, hori, ez? Modo espejo, pues nomadatzera, eta juten baldin bazea ni pentsatzen dut gauza bera, pues si fuera un troglodita que vas a una tribu, ezin zera etorri, mira, así se hacen las flechas. Ez, baino hori ez da berez txarra, baino, claro, aurkitu behar dezu ingurune bat, zure izaera reala, onartu edo disfrutatu. Osea, eske gaina, aldan einean. Ez da txarra, no? Pues estás un poco loco, baina daukazu disko pilo bat etxean, eta ondo, osea, ez da konpainia txarra, baina beti gertatzen da hori. Jartzen zeranean pixka bat zure gauza egiten dizunean, edo ja, cuando estás menos complaciente, orduan jendea, edo aserretzen da, edo, pues, deja de llamarte. Asko aserretu jatzue. Jende asko aserretu da zugaz? Bueno, ez da aserretzen, da izutzen. Izutzen da, nik uste dut. Osea, zuk dauzkazu gauzak oso klaro, eta adibidez, nire ustez baita ere, gaitasun intelektual hauekin, da, adibidez, xakearekin ere konparazio bat dago, ez? Nik baldin badaukat plan bat, eta dauzka 8 pauso, baina, klaro, serigrafian adibidez, ez? Ni dakit, ze arropa mota imprimatu daiteken, botoiak bai, botoiak ez, nola egiten dugu poliester bat imprimatzeko, guzti hori nik dakit. Baina zu baldin bazean ere bezeroa, eta nik esaten dizut egingo dugu hau, eta ja, gelditzen didazu, bigarren pausoan ez dezulako ulertzen, klaro, 7 pauso hauek azaldu behar dituzu banan-bana bestea konfiatzeko, ez? Ez dira, jendea normalen ez da fidatzen, plan bat baldin badokazu, que suena muy bien, baina ez daitu ulertzen nola lortuko duzun kapel bat imprimatzea 2 ordutan. Eta orduan, zaila da esplikatzen, baina da hori, zure planak dudan jartzen dira, pues, por desconocimiento. Eta orduan oso frustragarria da, eta tolerantzia, la frustrazion edo hau dena, bare asko landu behar da batez ere nerabezetan eta heldutan. Zeren oso frustrazioa eta behin eta berriro. Eta nahasmena behin eta berriro. Zer esango zenioke nahasmen hau diagnostikatu dioten pertsona bati? Heldua baldin bada, zorion du, lehenengo gauza. Bai, pentsatzen dut diagnosiak apurtxo bat baretzen zaituela, ez? Bai. Ja, badakizu zer dan eta badakizu zeri aurre egin. Kuriosoa da, zeren adibidez ume bat edo nerabe bat diagnostikatzen edo identifikatzen denean, gurasoek lehenengo gauza da kezka. Baina heldu bati pasatzen zaionean da, kriston alibioa. Zeren azkenean badakizu ze pasatzen zaizun, eta orduan ja hortik aurrera egin dezakezu gauzak landu, ez? Frustrazioa badakizu nondik datorren, edo badakizu agian diska bat jarri dezakezula giltzen gainean, eta orduan kontu zibiltzen zera, eta esate, ostras, ez? Orduan, behin jakinda konplaziente, edo modo espejo hori, zure tresna bat dela, gutxiago erabiltzen duzu, marra horriak zure gorputzetik pixka bat hurbilago jartzen dituzu, orduan bai oso liberazio bat da, eta orduan lehenengo gauza zorion du. Eta gero informatzea, badaude Telegram kanalak. Telegram kanalak, bat dago TDH Espanya deitzen da, gabe. Eta ni hortan nabil, liburuaren kontuarekin, gonbidatu zidaten eta hori da oso potente, dauzka lehio pilo bat, eta gomendatzen dut. Ez dakit gonbidapenik behar den edo ez, baina, jendea sartzen da normalki, eta gora dijoa, eta ez dakit 1000 eta piko heldu dagoen, ez? Orduan dago adibidez lehio bat,
laguntzarik behar baldin badezu adibidez, diseinatzaile grafikoren bat baldin badago, behar detago, ez? Eta orduan dago pixka bat, laguntzen zera eta ulertzen zera elkarrekin, eta pixka bat terapia de grupo, baino, telegramen, ez? Orduan gomendatuko nioke pixka bat, informatzea hortan, edo liburua, nik adibidez nire liburua, bai gomendatzen dut oso ondo dago, baina editorialarekin edo argitaletxearekin harreman oso ona ez daukat. Orduan, arazoak ditut kobratzeko, ez da oso romantikoa gure harremana. Orduan, egiten dut bai gomendatu liburua, baina erosi denda txiki baten, eskatu bentsat minimo, komerzio lokal, kilometro zerori ez, FNAC eta hauetan ez dago. Eske gainera ez dute ondo banatzen, ez? Baina, zuk ere liburuak idatzi dituzu eta badakizu zeri buruzari nahi zen. Nik 2 autopublikatu nebazan, da horrengoan, argitaletxe batekin nahi dut, baina, ikusiko, oingoz hor nabil, pelikan. Terreno delikao, eskatzea dekoe, zuk dinozu moduan, liburu denda txiki baten, eta ez badaukie, eskatu behar dabe, argitaletxera eskatu behar dabe, eta ekarriko dutzie, hori da gauza. Ez dute izango? Ez. Eske honek, arazoak ditula argitaletxearekin horregatik. Ez da banatzen. Baina behin eskatzen baldin bada, 2 egunetara aiatzen da. Hori normala da. Bermeon Luma argitaletxean, ez? Rikarekin. Luma liburu dendan, egon daiteke. Ez dakit nun Rikarek esango dizue. Rikar... baina hemen... Berak erosi zuen eskatuta, baina edozein dendatan. Liburutegi kiosko, egunkariak saltzen dituzten dendatan daudela baitare liburuak. Hor eskatzen da eta 2 edo 3 egunetara bidaltzen dute. Baina dendatan ez dago eske hor dago kompetentzia pilo bat, orduan nik hori ulertzen dut. Bakizu, liburu asko dauz. Ulertzen dut, baina minimo kopia bat eukitzea, Casa del Libro, kontratua sinatzeko orduan esaten dizute. Esto va a tener presencia en Casa del Libro, eta pixka bat polita jartzen dizue, ez? Eta gero, zu juten zea Casa del Libro, Ponferradara ni juten naiz, eta ez dut ikusten. Madrila juten naiz, familia Madrilin dako edalako, eta ez dut ikusten. Webgunean behiratzen dut, eta dago, egin nuen, hori txosten bat ari naiz prestatzen, porque les quiero poner las pilas. Baina alternantzia handia dago. Ez, baina... Esan nahi dut, egoten da, liburu bat ataratzen dania, normalean egoten da, pare bat hilabete, 3 hilabete, inkluso 6 hilabete berton. Ez, zeurean kasuan ez. Da gero iten da bena da, atzera bueltatu. Ez, hori da, egilea ezaguna baldin bada, edo, karo, ikuskortasun hori ez dezu eukiko FNAC, Casa del Libro, ez da erresa. Neri hori ez zait importa, nik nahi dut eukitzea, disponible eta... Baina, ni aserrenago argitaletxearekin, zeren sinatu aurretik esaten dizute hau egongo dela, publizitatea egingo dela, beraiek daukate, revista pilo bat, muy interesante, no seke, nik arazorik ez daukatago esaten. Zeren gaur bertan bidali diet mail bat, ez? Eta 4 hilabete dira kobratu behar nuen aurten, eta esan didate, 500 euro kobratuko ditu da aurten, ez? Orduan, gomendatzen den liburu bat idazten, ez. Gomendatzen den nire liburua erosten, dena txikitan. Baina eta orduan, te jode, jartzen diozu, 3 urte eta arreta pilo bat, eta oso, nire ustez, borobila da, eta orduan, ez dula ondo tratatzen, da seme bat eukitzea, ez? No sé si era Alfaro, Fernando Alfaro esaten zuen, seme bat hilda jaiotzea. Hainbestez neuk esango, Fernando Alfaro, creo que era, ez dakit behitatu dezakezun witchy, a ver si era de Fernando Alfaro, baina da edo lako musikoren bat. Zer topabide? Fernando Alfaro. Esaten dula, escribir un libro es como
que un hijo te nazca muerto, edo lako zehozer. Antxo momentu, hemen badaku itxukin super ordenadore bat. Oso gogorra, eta lo comparto. Edo, igual amestu dut, baino amestu baldin badet, nik esaten dut. Eta bai, bueno, orduan, bueltatzen pertsona batek aurkitzen baldin badu bihar. Hori daukala, zorionak. Ni ere sare sozialetan, Instagram, estudio gau, gero jarri nahi badezute nire Instagram eta guzti hori, orduan, joder, ez zaizki mezu piloa. Imingu YouTubeko deskripzioen, imingu estudio gau eta danak. Esan zu, tener un hijo... No sé, algo de libros e hijos. El libro, tener un hijo, que nazca un hijo muerto o algo así. Escribir un libro es como que nazca un hijo muerto. O la cosa. O lo he soñado, baino, si no lo dijo Alfaro, lo digo yo. Ez nik askotan esaten dut, eta nik bi kontutxo bakerrik dekodaz, bi gauza txiki. Nik beti esaten dut, nik umeak ez dekodanez, niretzat umeak izango balira. Bakizu, ume txikitzuek. Bai, klaro, eta orduan, ez baldin badute zure umea ondo zaintzen, jartzen zera en modo txakal. Eta ni nago en modo txakal. Eta idatzi diet gaur mail bat, eta ez didatu erantzun, ostirala delako, eta beraiek horrelak dira, eta orduan astelenean berriro egingo dugu, eta horrela da nire bizitza, me gusta, seren peleas. Eta zeure burua zelan ikusten dozu hemendik aurrera, esan dut, honegaz, zelan ikusten duzu, beste liburu bat idazten, zenolako bizitzagaz, orain zauzen moduan, proiektuak dekozuz, honen inguruan? Bai, eske dana dago danaren inguruan, ez? Ni Ponferradara jo nintzanean, hori, lehen aipatu dizuet, farmazi batera jo nintzalanean, eta 10 egunetara botan ninduten kalea. Cosillas. Ez dozu kontan nahi, ez? Porque me voy a enrollar, baina, pasatzen da. A ver. Golen las gaunas. Está exactamente hori. Escribir un libro es como que te nazca un hijo muerto, idatzi esan zauen Guillermo Iraolak. Baie, Truman Capotek idatzi zauen. Finishing a book is, inglesa super txarra da, Finishing a book, amaitu esan da, ezta? Finishing a book is just like you took a child out in the backyard and shot it. Da hori da Truman Capote. Es como si tuvieras un hijo y lo sacaras al jardín de atrás y le pegas un tiro. Sí. Agian Fernando Alfarok hori hartu zuen eta aipatu zuen entrevistaren eta gero Guiller Iraolak ja borobildu zuen guzti hau eta doy fe que es así. Eta baino bai, kuriosoa da, hor dago liburua, sea hasta lo que pesa, 200, no sé, en plan... Honek? 230 y no sé cuántos gramos. Bai. Berronda piku, bai. Orduan... Zemat horri alde dekoz, nahikotxu, Bai. Berronda 50. Bai. Berronda 50 bat. Eta bai, ondo dago, baina erosi denda txiki baten, eta... Da hori, eta zelan ikusten dozu, proiektu... Claro, ni egin izketan ez, niri farmazi ontat, ni Ponferrara junitzen lanea farmazi batea. 10 egunetara botan ninduten kalea. Por discrepancias con la dirección, vamos a ser un poco elegantes. Orduan langabezian gelditu nintzen, eta apuntatu nintzen seperako, enplegurako lanbide eziketarako irakaskuntza da euskeraz, baina da certificado para docente de la formación profesional. Oso modan jarri da hau, da irakasle bilakatzeko titulo bat, pixka bat nire esperientzia hori duela 3 aste bukatu nituen praktikak, eta egin ditut praktikak Aspronan dela Leonen espaze dolako, zeren nahi dut pixka bat espezializatu irakaskuntzan, baino gaitasu, hezkuntza premia bereziak, necesidades educativas especiales esaten da, niretzako da espezifikoaz. Eta orduan bada TEA edo autismo edo AGH, NTDH, baino ez da umentzako, da helduentzako. Nire ikasi edana da, ez da nola esaten da magisterio. Aurrezkuntza. Ez da, hau da
dago gauza hausepen, daukazu formakuntza bat ikasten dezula irakasle izaten, bai. Eta orduan horrekin irakatsi dezakezu dakizun guztia. Preparatzen dezu klasea ikasi dezun bezala, Zunek dozuna, zuk dakizuna. Orduan nik dakit idazten, dakit gauza farmaziko gauzak, sukaldaria ere nahiko ondo, musika, gero musika teknikoa ere, teknikoki ezagutzen dut gauza pilo bat, eta dakit bat tal, serigrafia, orduan, karo, horren beste gauza egin dituzunean bizitzan, nik hontan, ze hortan, irakasle, helduentzako irakasle ze hontan, apuntatu nintzen pixka bat kasualitatez, nintzen sepera, langabezian gelditu nintzelako, eta kartel baten ikusi nuen hori zegoela kurtso hori, apuntatu nintzen, eta hori izan zen martxoan, eta martxoan hasieran, eta duela 3 aste bukatu nuen, orduan nola ikusten naiz, nahi dut irakasle, helduen irakasle bat izan, baino pixka bat, apunteak, existitzen diren apunteak, eta dauden gauza guzti horiek, pixka bat adaptatu, niretzako adaptatu ditudan bezala. Adibidez, nik online kurtso bat izan da oso astuna, dana da, haz klikaki para ver las 4 características de no sé qué. Eta hor, prototaino bukatu nuen, eta orduan egin nuena zen PDF guztia jetxi nuen, eta iatik pasa nuen, eta hortik anatena dituen apunteak paperean. Eta apunte horiek baita ere, pixka bat, segon bat de prevención de riesgos laborales, zirela 400 folio, eta genitu 10 egun hori prestatzeko. 400 folio PDF-a, transkripzioa, pixka bat, webgunean azaltzen ziren txorradita guztiak, ez? O igual bideo bat jartzen dute, eta transkripzio bat osoa jartzen dizute, ez? Orduan guzti hori, egiten baldin badezu online ikasketa, egin behar dezu pasatu guztia para que te cuente las horas, eta horrela da, ez? Orduan oso gorra izan da, 3 hilabete egon ordenadorean hor egiten, eta apunteak PDF-era pasatzen, eta PDF hori berriro jartzen apunte moduan, eta orduan nik hori badaukat, le pillao el callo, eta ia erabiltzen dut, iaren erabilera ona ere, edo adibidez autismo ez berbalekin, egin dezakezu baita ere lana, iak hitz egin dezake. Orduan autista ez berbal batek, agian tablet batean dauzkala botoi, edo niretzako adibidez oso importantea da musika, acompañamiento musical, ez? Eta orduan nahi dut, Aspronan egin ditudan praktikak, ziren osasun mentala, sindrome de Down, espektro autista oso gradu desberdinak. Orduan, karo, nik egin ditut praktikak hor kasualitatez, baino nire grina da hor mugitzea. Orduan, ez dakit kasualitate izan den edo asignatzen dizuten zure profilaren arabera, baino anklabau. Eta orduan ez da sortea, baino gustatu zaien ere lana. Eta orduan udaran ostean hasten da beste titulo bat dala Cuidado de Personas Dependientes. Beraiek nahi dute nik kurtso hori egitea eta praktikak egitea, beraiek lan egitea ikasten 3 urte eta 3 hilabete eta gero beste 3 hilabete praktikak, ez? Dira 6 hilabete, baina dira ikaskuntza remuneratuak. Ordaintzen kobratzen duzu ikasteagatik, eta ni beti izan naiz oso ikasle ona, eta orduan formatu hau eskaini date eta nago lista batzutan, eta da selekzio bat da, 8 plaza daude, baina beraiek Aspronatik bertatik esan didate apuntatzeko, zeren ni baino 8 pertsona profil egokiagoarekin hurbiltzen badira, ni ebesek esan zidan, que se pondría muy contenta, porque, claro, gustatu zaie, ez? Nire pixka bat enfokatu dut iaren erabilera onuragarriarekin, ez? Eta baita ere musikoterapia, acompañamiento musical, nire egin adibidez, daukate Aspronan oso programa interesgarria, parezko komerzial de Asprona, pero esaten dala a gusto en casa. Orduan da atentzio domiciliaria edo hori, eta da, a gusto en casa, da programa bat, ari dira zabaltzen
herritara, nola Ponferradan eta Kastillan, Ileon, nola dagoen probintzia oso zabalak dira, eta herri pilo bat, rural hori ez dago estalita osasun mental kontutan, ez? Badaude eguneko zentroak, Donostian bezala Agifes egun zentroa, edo egun zentro horiek badaude Ponferradan eta Leonen, baina falta zaileagian, herritan hori Agustuen Kasa, edo daukate beste programa bat Intekum dala, jendea dagonean paliatibotan, edo ez dula ospitalean hil nahi, eta etxean nahi dutula gota bere azkenengo asteak, pixka bat akompainamiento hori, eta orduan da, garbitu da, cuidado de personas dependientes, osea, garbitu behar dezu, eta egin behar dezu, zaindu hori medikazio eman, orduan hori ez da nire gauza, nire gauza da pixka gehiago irakaskuntza, eta hori, orduan, nola ikusten dudan neure burua, Aspronarekin inmediatamente udara eta gero hori egin nahi dut, pasatzen baldin baditut frogak, egongo naiz lanean, nire asmoa zen Ponferradan egon urte bete probatzeko, osea, urtarreietak abendura, eta lanik aurkitzen banuen, gelditu agian urte bat gehiago, eta gero beste urte bat. Eta behintzat Aspronarekin ojala hartzen baldin banaute eta pasatzen baldin baditu probak horre egongo naiz, eta nire asmoa da Aspronarekin izatea, eta, orain dagoen irakaslearen asmoa ere, nik uste dut hortik handi joala, da, beste irakasle bat eukitzea, bat ordez, bi eukitzea, ez? Eta horregatik nik uste nahi dutela, nik egitea kurtso osoa, zeren nik ero izan beharko nintzateke, irakaslea kurtso horrena, ez? Bale, ondo. Bai, hori da nire fantasia zerkana, baina, badago interes bat, apuntatuta nago listatan, baina, adibidez, TDAH-erekin, baita ere, flipatzen zera pilo bat, ez? Eta orduan ja, lo das por hecho, eta ja, bazaude ikusten zea ja, subdirektor de Asprona, edo... Bai, aurreratzen zara... Flipatzen zera. Flipatzen, bueno. Eta orduan... Izango litzateke flipatzen. Ona da, batzutan flipatzea, ez? Porque ematen dezu eguneko 130. Hori positibismo puntu bat da, ez? Claro, bai, ona da, niri gustatzen zait. Niri ezaugarri hori, TDAH-ren ezaugarri hori, giltza galtzea ez ari gustatzen, baina flipatzea, bai, eta esatea, bai, hau egin dezakegu, eta igual da gauza superimposible, baina igual ezin dezu lortu amaiera arte, baina pixka bat erdira gelditzen baldin bazea, baina lortu dituzu gauza pilo bat. Aranda guztiz bez, egon zan momentu bat, zuk depresioan egon zinala. Esaten diagnostikoa bai esaten dizute depresio ni ansiedad, baina ez da. Claro, da... uste izan... No, da krisi bat. Krisia. Baina, claro, eta ematen dizkizute baita ere antidepresibos, eta antidepresiboak da, ez da TDAH da dopaminaren kontua. Eta batez ere antidepresibos nik uste farmazilarian ez, baina oso oksidatuta doka, baina nik uste dela serotoninan kontua. Eta orduan ematen dizute medikamendu bat zure serotonina jotzeko, baina zuk zure serotonina bere lekuan daukazu. Orduan diagnostiko oker hauek eta depresioa niri diagnostikoaren aurretik 5 urte botan dituen krisis vital. Krisis vital. Eta bilatzen zerotezan hori, eta medikuek beti esaten dizute, ansiedad y depresión. Jartzen dizute serotonina edo fluoxetina, leno Prozac zana, Prozac también hay, pero bueno, fluoxetina, serotonina, dana da hori, ez? Serotonina fluoxetina y sertralina, guztia, dira medikamenduak que te suben la serotonina. Creo, igual estoy diciendo burrada, baina TDAH-arena da dopamina. Orduan, dopamina da impultsibitate hori. Dopamina da batez ere motivazioa. Osea, dopamina da, hori motibatu, eres un motibau, baina daukazu dopamina ez dezu kontrolatzen. Osea, batean azaltzen zaitu piko bat, eta orduan flipatzen zera, baina gero segituan desinflatzen zera. Eta orduan gauzak erdizka beti uzten dituzu, edo momentu baten ikusten dezu dana superposible, eta konpromezu pilo bat atzen dituzu, eta gero ezin dituzu
nola da, kudeatu edo... Kumplidu. Hemen bermion kumplidu. Ezin dituzu bete, edo ezin dituzu zeren ez dezu ondo kalkulatzen zenbat denbora behar dezun zeo zer egiteko, ez? TDAH-rena niretzako da oso ezaugarri nirekin, nire kasuan, ingelesez esaten dena time blindness. Time blindness da denborarekiko itxutasuna. Barkatu pareja, normalien hemen egoten entzuten gustora, bai eske... Junbergariz. Ez da hori, hemen ez daku ordurik. Hemen jungo gara, iraola jaunak egu dauenien. Bai, leire, gube flipein gara hemen itxukin, Flipesariela, flipekariela. Hay que flipar, es fundamental. Dopamina dekogu. Nik zuzen da nimo dure, zu... Bai, badekot. Nik badekot, bai, puntutxo bat badekot. Junbi garala liburu hori lekon batera ostuten edo argitaletxera ostu gauez. Still this book, no? Nola da, badago liburu bat deitzen da, still this, ostu liburu hau. Está bien, recomiendo robar. Irakurri behar dugu, hori egia da. Irakurri bidu, ez da? Oso interesgarri. Bai, da berak esaten dauen gauza guztiek oso interesgarri. Gauza bat, liburutegitan ere badago, orduan. Beste aukera ona da, ez baldin badago zuen liburutegian, desiderata bat egiten da, eskatzen da eta bidali behar dute. Orduan, menos mal que me acordau, niretzako aukerariko berena da, norbaitek baldin badu liburutegian, edo eskatu dezake liburu bilatu, eta naiz eta bere liburutegian, eskoriatzan ez baldin badago, baino beste lekuren baten baldin badago eskatzen da, edo baita ere eskatu daiteke kopia bat eukitzia, niri gustatuko litzaidake liburu hau debalde irakurtzea jendeak. Bitu zen, da, holan eskara zumbia kartxelara. Holan eskara zumbia kartxelara ostuteko. Hori da, eta liburutegikoa ez ostu, baino Fernak ikasa el libro. Irakurrita huelta. Normalian eskatzen badozu, edonon ekartzen da bie, liburutegitan ekartzen da bie, bai, nik eskatuko dut be, bai. Bai, liburutegi publikotan niretzako politagoa da. Gipuzkoan daude leku askotan, Bizkaian ere, baino liburu bila ditzen da buskador. Ez dut esantzen hori. Liburu bila nik uste ez dakit Gipuzkoakoa dan bakarrikan, baino, bibliotekas publikaz de interneten oso errexea da. Herri bakoitzean badau liburutegi bat eta hor eskatu leike. Bibliobusa baita ere, azkenean, Madrilen adibidez daude bibliobusak, ez? Eta, karo, herritan ez baldin badago libururik, herri txiki baten edo horreza, pues hai bibliobus. Eta Madrilen... Gero, hemen oporretan edo, uda garaian, una sasoian be, horre taller moduko batzuk egoten dira, edo mai eta aulki batzuk behintzat amengo herri batzuetan, eta inda bezolako taller moduko batzuk, ataten da bez jokuak, liburuak eta omientzat, eta hori eskatzen da, eta listo. Bai, desiderat, izen teknikoa da desiderata, baina, pedir que traigan el libro. Bai. Bai, nire, mira, esa es buena. Bai. Ondo, bazakit zerbait gura duzune kontau, beste liburu bat idazteko? Ez dozu nahi? Ez. Beste gai bateko. Ni orain irakaskun, ni nahi dut, karo, lan piloa da. Azkenean, apunteak prestatzea, ni kurtso hau, nire apunteak eta guztierit, da estrategia berdinak liburuarekin egon nintzenean, ordutegi berdinak, jeki ordu berdinean, idatzi, izan zen investigazioa, izan da beste liburu bat niretzako kurtso hau egitea. Orduan, bai asmoa daukat prestatzea apunte hauek irakaskuntza, horren modan jarri den hau, baina Aspronarekin hitz egin nahi dut, zeren beraiek badaude interesatu da, baina nahi dut egin hau presentzialki. Zeren niretzako presentzialtasun hori funtsezkoa da. Ni naiz antiteknologia eta orduan webinar eta gauza guzti hauek de semipresentzial ez da zer. Orduan, Aspronan asmoa daukate medio largo plazo hori egitea, orduan benetan nire burua hori ikusten dut, baina ez naiz gehiegi flipatu nahi, baina bai horrela ikusten dut. Ez baldin baderatzen, farmazi kurrikulum pare bat bota eta demandak desente dago eta esperientzia daukat, eta bueno. Danadan, ez dakite libururen bat oraintzen momentuen irakurtzen zauzen ala ez, liburu zalea zaran,
irakurtzen dozuz, dekozu... Bakarrikan biografia, osea, benetan pasatu diren gauzak. Historikoak, biografiak, musika batez ere, historia oral del punk eta liburu guzti hauek, asko ikasten baldin badezu zeozer, gustatzen zait. Baina novela bat ezin dut irakurri, zeren iruditzen zait, pues eso, como están contando un cuento. Hori da. Bai, gustatzen zait, eta baita ere naiz bilduma daukat, eta liburu pilo bat dauzkat, pues de Pink Floyd, de no sé qué. Eta zein gomendatuko zenidake? Liburu bat que sea fácil de conseguir. Please Kill Me. Por favor, mátame, la historia oral del punk. De Les McNeil. Bai, Please Kill Me. Da azkenean historia oral da, kontatzen duzu historia del punk en Nueva York, baino ikuspuntu desberdinetatik, ez? Da entrevista bat, baino super hitz egiten duzu Iggy Popekin, hitz egiten duzu Ramoneseko ez dakizeinekin, hitz egiten duzu pixka bat con todos los protas, eta batek dauka ikuspuntu bat, adibidez, Nancy Sidviciusen neska hil zen gauean, hori pasatu zen Nueva Yorken jai baten, etxeko, pues en un fiestón en una casa, eta uste laban bat sartu ziotela, osea, hil azaldu zen, eta orduan, karo, adibidez horri buruz, bi ikuspuntu desberdin, edo pues el dueño de la casa de los dictators eta dauka ikuspuntu bat, baino beste batek esaten du beste gauza bat, orduan da oso korala eta ikasten duzu pilo bat. Eta gero baita ere gustatzen zait pilo bat hacia rutas salvajes. Da pelikula bat egin zuten gero, baino da tipo bat amerikar bat, juntzela Alaskara pues a pasar del mundo, ¿no? Orduan zan tipo bat de buena familia, gazte bat, unibertsitatekoa, eta orduan da bere diario hori nola pasatu zen, eta, bueno, spoiler ez dizut egin nahi, baina, bueno, ez da ondo bukatzen. Baina hau grabatuta geldituko da. Bere diario hori, esaten denez, aurkitu zuten, ez? Baina benetazko historia da? Bai, orduan, daude korronteak esaten dutela tipo hau zala heroi bat, eta un idealista dela hostia, eta beste batzuk pentsatzen dugu, zala inkonstiente bat, ez? Eta guntzela ezekila nora zijoan, furgoneta bat, ez da aventura, da, pues iesa, ez? Iesa, bai. Orduan, ez da bardina. Oso liburu hona da baita ere, hacia rutas salvajes, eta pelikula nahi baldin badezulen hau ikusi hori Sean Penn da zuzendarian ikuste dut, creo que es de Sean Penn. Orain dela gitziko. Eta musika Eddie Vedder. Bai, ez dut ikusi pelikula hori. Bai, oso eta liburua bezen ukan buruan. Pues ja badauzkazu etxeko lanak bideote. Oso ondo, joango gara izten alkarrizketa hau, joango gara izten sasoi hau, baina badeko daz beste bi galdera. Lehenik eta behin. Zer izango litzateke zuretzat iganderik politena edo idealena? Zelan, non, eta zergaitik? Ni hasi nintzenetik ikasketa hauekin, ez dut igande librerik izan. Eta astelenetan ere editorearekin ni datorren astelenean beste amodio mail bat bidali behar diet, baina ja igandeak espero den lasaiagoak izatea. Eta orduan badibidez ni larun bat ontan daugandera nahiaren urte betetzea, eta egingo dugu barbakoa bat, eta gero bukatzen dugu eguna. Eta urren igande ontan adibidez, lasarten nire etxera jongo naiz lehenengo aldiz 5 hilabete Damaskit kanpon. Eta orduan, nire igande perfecto hau izango da etxea ondo garbitu, musika ona jarri hori igande goizean, etxea txukundu, aireatu, pixka bat ordenatu, niretzako ordena oso gustatzen zait pilo bat, kostatzen zait, baina gero ikusten detenean, orduan etxea ordenatuko nuke, gero aterako nintzateke bueltatxo bat ematea, eta ikusiko nuke lasarten jende pilo bat kriston gogoa dakatela, eta pintxo pote edo pintxo batzuk hartu, gero siesta hon bat,
musika pixka bat entzun arratsaldean, telebista ez piztu ez da ezertako, orduan pixka musika haitu eta gero 8 aldea beste bueltatxo bat, beste lagunekin elkartzea eta gero daukat lagun bat dala Aben tabernako kamarera, dala nire lagun Desi, eta orduan juten naiz normalean igandetan bere ikustea, eta hor hartzen dut kainita bat, eta gero etxea deskantzatzea. Hori da nire oso bakartia, da nire iganderik egokiena. Desiragarriena. Eta niretzako opariak, osea niretzako denbora, nik ordenatzen eta txukuntzen baldi badera, da niretzako. Inok ez dozte esaten ordenagailu aurrean igandea pasatzea edo mobilen aurrean igandea pasatzea. Dana da paseoa, lasaitasuna, baretasuna, ordena, ezta? Me time, ingelesez da me time, tiempo para mí. Eta azkenengo galdera, zein abesti gura duzu entzutia, momentu honetan? Witchiri eman diot aukeran bi, dala bat da Joy Division, da nire talderik favoritoena, de lejos. Eta Atmosphere abestia asko gustatzen zait. Eta gero osasun mentalaren kontuarekin ere, Joy Division Ian Curtisek bere buruaz beste egin zuen. Eta orduan, eta baita ere Ian Curtisek lan egin zuen, edo Bolondresa izan zen, tema sozialetan, eta zen zaindari ona zen, baina, poeta bat zen. Eta orduan, niretzako Atmosphere Joy Division oso ona, eta gero, osasun mentalarekin ere, Daniel Johnston, True Love Will Find You in the End, niretzako da, pixka bat ikusi nuenean Debilan Daniel Johnston dokumental hori, hor ja unkitu nien duen pilo bat, eta hor ikusi nuen nik agian zer neukala buruan, ez? Orduan Daniel Johnstonen abots hori ere oso, cualquiera de las dos me vale. Orduan Witchiren eskuetan dau, zeure amengo azkenengo abestia entzutie. Bueno, venga, DJ. A ber, ni bai ez dakiz bat konten TDA edo ez, bai oso me resuena mogollon gaur esan dana, eta bitu, gombidatu oso espeziala okin julez, oso autentikue. Bai. Eta benetan oso interesgarrize, gauze bizekingu. Amaitxuteko itxiku Daniel Johnston, eta sarreri emongo txagu Joy Division egaz. Elkarrizketan eri. Bi gaur orduan. Eskerrik asko. 2x1, eskerrik asko. Eskerrik asko, etortza gaitik, benetan. Aupa Gile. Zuei, sasoie. Aurguez. True love will find you in the end. You'll find out just who was your friend. Don't be sad, I know you will. But don't give up until true love will find you in the end. This is a promise with a catch. Only if you're looking can it find you. 'Cause true love is searching too. But how can it recognize you unless you step out into the light, the light? Don't be sad, I know you will. But don't give up until true love will find you in the end.